Tira, eta une hau baliatu nahi dut amaierara iritsi aurretik eskerrak emateko. Oso profesional bikainak izan ditugu hemen, lan bikaina erakutsi digute, Jonegi Giro dut hemen nirekin, mentxe dago Maria Sánchez, Guardamino, eta atzo izan genuen Nekane Mujika, eta denon artean lortu dute kongresua oso inklusiboa izatea, eta gure hizkera ere inklusiboa izatea. Txalo bat! Es verdad que en esta incansable lucha... Eta egia da, borroka honetan, nekaezin, dihardugu, guk badakigu eskubidea ditugula, eta ies egiten digute momentu historiko batzuek. Momentu horiek ari gara gu eraikitzen, eta momentu historikoak izan dira bi egun hauek. Ongi dakizuen bezala, hau hazi bat da. Eta hazi hau baino lehenago izan genuen herri ituna. Generation Equality izeneko ekimenetik datorrena bere aldi berean. Eta hau da herri itun bat. Hain zuzen ere, herri itun bat. Berdintasunaren eta emakumeen aurkako indarkeriarik gabeko bizitzen aldeko itun bat da. Transformazio digitala, lidergo feminista, gobernu ona, eta beste hainbat alor sartzen dira. Hitz egiteko eta hau dena garatzeko, Emakundeko zuzendaria baino, Miren Elgarresta, txalo bero bat berarentzat. Berriro egunon eta, amaitzear dago kongresua, eta, azkeneko hitzak eta eskertzen dizut maiten baita ere, itunari emango diogu pixka bat, ez? Kongresu honi emango diogu brotxe hori edo, behintzat, altxor txiki hau edo nahi dut partekatu zuekin ere. Egunotan ospatu dugun kongresu hau dakizuenez berdintasunerako eta indarkeria matxistarik gabeko herri itunaren baitan kokatzen dela. Ituna nazio batuen Generation Equality ekimenarekin lerrokatuta dago, eta horregatik gurean deitzen diogu berdinaldia, berdintasunaren belaunaldia. Beraz, lehenik eta behin, azpimarratu nahi dut itunaren ekimenarekin nazioarteko politikekin lerrokatuta goatzela. Itunaren ardatz nagusi bat belaunaldiaren arteko harremana da, generazio batetik bestera berdintasunaren legatua pasatu eta norabide bitako elkarrizketa izatea. Ekimen honen muinean dago Begineko emakumeari buruzko 4. mundu konferentzia. Itunean parte hartzen duten erakundei eskatu diegu, han hartutako erabakiak kontutan hartuta hausnarketa bat egitea bakoitzak bere eremuan. Azken hamarkadetan egindako aurrera pausoen inguruan. Eta bereziki 2026rako epean egingo direnak berdintasunaren lorpena bizkortzeko. Benetan beharra handia daukagu hau guztia bizkortzea. Ibilbide honen bitartez, entitate bakoitzak berdintasunarekin duen inplikazioa indartu nahi dugu eta honekin dinamika berriak sortu. Horretarako, eskatu diegu, batetik, beraien erakunden talde eragile bat sortzea ekimen bat bultzatzeko. Bestetik, talde horren baitan, hausnarketa bat egitea, azken 25 urtetan berdintasunean eman dituzten pausoei buruz. Horretarako, Begineko helburuak kontuan hartuz. Hirugarrenez, une honetan, berdintasunaren bidean non kokatzen diren ikustea, era berean. Eta azkenik, konpromiso zehatz batzuk hartzea berdintasunaren alde eta elkar banatzea. Ituna, 2021 urtean jarri genuen abian, eta egun eragile baino gehiagotan atxikimendua lortu du denbora honetan. Eragile sozial, politiko eta ekonomiko ezberdinak. Eta eragile horiek izan ziren prozesuan hartutako konpromisoetatik itunean eta sortu zutenak. 10 konpromisorekin, justizia ekonomikoa, emakumen eta neskatuen ahalduntzea, emakumen aurkako indarkeria matxista, haurtzaroa eta nerabezaroa, zaintza, gizonen implikazioa, trantsizio ekologikoa, eraldaketa digitala, emakumen mugimenduak eta lidergo feministak,
eta gobernu ona edo askotan gustatzen zait partekatzea zuekin gobernantza kolaboratiboa bultzatzea. Urtero, bi gai nagusi aukeratzen dira ekimen honen barruan eta urtengoak hauek izan dira emakumeetan eskatuen ahalduntzia eta gaur, izpide izan dugun, eraldaketa digitala eta baita ere zientzia eta teknologian berdintasuna txertatzea. Horregatik, kongresu honen antolaketa. Sois casi 100 entidades de diverso signo las que estáis. Eragiletik gora dira itun honetan parte hartzen dutenak, era guztietako erakunde eta eragileak, eta nabarmendu nahi dugu gure herrialdeak duen konpromesua, gure eragile sozial eta ekonomikoek duten konpromisoa berdintasunaren alde. Ikastetxeak, unibertsitateak, enpresak, erakunde kirol erakundeak, hirugarren sektoreko erakundeak, sindikatuak, alderdi politikoak, eta bar, eta bar. Denok hartu duzue parte. Denok hartu duzue parte prozesu honetan, 2021-etik ona, 38 lan talderekin jarri genuen martxan prozesua, 450 pertsonen parte hartzarekin, eta prozesuaren, itunaren ekuatorera iritsi gara, joan den astean berriz ere bildu gara erakundeekin, eta hausnarketa egin dugun guztiari buruz. Aldi berean, deialdi bat egin dugu, hartara atxikimendu are gehiago lortzeko. Guk nahi dugu berdintasunaren aldeko herri ituna indartu. Indartu egin behar dugu. Euskal gizarteari eskatu diogu pertsona bakoitzak, erakunde bakoitzak barne analisi bat egin dezala. Ikusteko bere erakundea non kokatzen den. Berdintasunari dagokionez, ikusi behar da zer nolako aurrerapenak lortu dituguan azken 25 urteotan, zer nolako erronkei eman behar diegun erantzuna hurrengo urteotan, eta analisi hau egiteko berdintasunaren alorrean zer gertatu den, zer nolako erronka ditugun, zuen eskura jarri dugu ibilbide pautatu bat. Ibilbide bat egingarria dena gurekin bat egin nahi duten pertsona eta erakundeentzat. Printzipioak hauek dira. Plataforma bat izan dadin nahi dugu, eta batez ere Euskal Irataergoak bere idealak islatuta ikusi behar ditu itun honetan. Herrialde berdinzaleago bat lortzeko bide horretan. Eta aldi berean, komunitate aktibo bat eraiki nahi dugu, komunitate bat konprometitua egongo dena mundu bidezkoago bat eraikitzeko lan horretan. Eginkizuna da, Euskal gizartearen konpromisoa aktibatzea, areagotzea. Zertarako gizon emakumeen arteko berdintasuna lortzeko bidean urrunago iristeko. Eta 2030ko agendako helburuen alorrean Euskadik dituen dagoeneko hartuak dituen konpromisoak areagotu eta bultzatu nahi ditugu. Emakumeen aurkako indarkeriare gabeko gizarte bat sortu nahi dugu, eta horretarako lidergo, partekatua baliatu nahi dugu, espiritu integratzailea, parte hartzea bultzatu nahi dugu, eta komunitatea eraldatzaile izan dadila. Itun honek erakusten du zer nolako konpromisoa dugun herri gisa berdintasunarekiko, eta zer nolako itxaropena dugun urrengo belaunaldietarako. Guk nahi dugu urrengo belaunaldia izan dadila berdintasunaren belaunaldia. Hori komunitateari esker lortuko dugu. Denon ekarpenei esker, benetako berdintasunera hurbilduko gara, talde lanean jarduten badugu erakunde pribatuetatik, erakunde publikoetatik, enpresetatik, hirugarren sektoreko erakundeetatik, sektore eta gizarte osoak dute beren lekua borroka honetan. Hori da espiritua, itun honen espiritua. Helburua da, berdintasunaren aldeko sinergiak sortzea. Eta hain zuzen ere horixe da, bilatzen genuena kongresu hau antolatzen hasi ginenean. Espazioa sortu nahi genuen, sinergiak bultzatzeko. Hemen, tarteko diren, instantzia desberdinek parte hartu zezaten eta sinergiak sortu zitezen. Izan ere, mundu hauek, zientziaren mundua, teknologiaren mundua, erakundeen mundua eta gizartea bera, aldenduta dauden munduak dira. Baina gogoratzen dut Maria Angelesen atzoko lehen hitzaldia. Esaten zigun, gaur egun aukera berriak ditugula, eta beste modu batzutan pentsatu behar dugula, ikusi behar dugula nola koordinatu zientzia humanistak eta zientzia teknologikoak. Eta esango nuke, bi mundu horiek hurbiltzen asmatu dugula, eta horretarako eskatzen digutena eskaini ahal izan dugula. 200 pertsonek parte hartu duzuek modu presentzialean kongresu honetan, eta beste 120 lagun ari zaizkigu jarraitzen streamingetik. Eta espazio txikia gelditu zaigu, ez dago zalantzarik. Gainera, kongresu honei esker,
erakarri ditugu Euskadira hainbat eta hainbat aditu, munduko aditurik onenak, baina horrez gain, berdintasunan, zientzian eta teknologian erreferente diren pertsonak ekarri ditugu Europako Batzordeko, Estatuko, Nazio Batuen Erakundeko eta Euskadiko erreferenteak ekarri ditugu gurera. Gainera, zientzia eta teknologien ekosistemako pertsona garrantzitsuak izan ditugu hemen, eta parte hartu dute kongresu honen diseinuan eta garapenean, eta gainera, zuen konpromisoa argi erakutsi duzue. Gizarte berdinzale eta inklusibo bat sortzearen alde duzuen konpromisoa. Emakunderentzat, hau ez da amaiera, kongresu honen bukaerak ez da inolako amaierarik, guretzat hau momentu egoki bat da indarrak batzeko eta borrokan jarraitzeko. Tarteko diren eragile guztien eskutik. Eta hau guztia egin nahi dugu lidergo partekatuaren bitartez parte hartzea bultzatuta. Espiritu integratzaile baten bitartez eta komunitate eraldatzaile baten bitartez horiek baitira gure zutabeak. Itun honetarako. Mila esker zuen parte hartzeagatik eta espero dut benetan emaitzarekin jungo zaretela eta indar berrituta jarraituko dugula bide honetan. Mila esker. Ez daukat da ezer gehiago gehitzerik, lo único... Bakarrik gogorarazi itzulpena entzuteko gailuak itzuli behar dituzuela. Thank you. The door is there. Okay. Thank you very much. Eskerrik asko bihotzez. Bai hemen zaudeten hori eta beste aldean zaudeten hori ere. Eta jarrai dezagun bidea egiten. Eskerrik asko.